Gaurkoan Formobilera hurbildu gara eta gurekin dugu Jon Imanol Garmendia, telefoniaren sektorearen inguruan pixka bat hitz egiteko eta nobedadeak ezagutzeko. Lehenik eta behin ongi etorria eta konta iguzu. Nola hasi zen Formobil? Egia esan hasi zen, udaletxeak intzun kurtso bat sindikalean eta hortikan atera genuen talde txiki bat, ginela pixat ez oso konten telefoniarekin, zetik sentitzen pixat engainatuak eta gaitxi tratan zigutela operadoreak. Eta hortikan aurrera pentsatu genuen nola lan egiten duten, ze kondizio eta ze baldintza dauden kontratuetan, eta hortikan aurrera pentsatu genuen egia esan laguntza behar genuela erabiltzaileak eta dena. Eta egia esan, 8 urte dara mazkigu, eta jendeak geroz eta gehiago eskatzen digu laguntza, eta bai kontratazioetan, bai faktura reklamazioetan, bai konfigurazioetan, aurreko gunean adibidez pertsona batek ezin zuen konektatu wifi-ra, eta denbora asko zara maidala konektatu nahian, eta gu ordu erditxoan gutxi gora bera, konpondu genuen arazoa egia esan. Eta duela 8 urte hasi zineten, ez dakit duela 8 urte, orain gauzak asko evoluzionatu dute, baina duela 8 urte erraitsa izan zen honelako enpresa bat hastea? Ez, egia esan, zailtasunak ditugu, bai lehen eta bai orain, bai egian da esan da sektore bat pixa pereza ematen duela jendeari. Ematen dio pereza, zerren eta da zaila, jendeak ez du lertzen tarifak, ez ditu lertzen zergatikan behar ditugu 600 mega eta ez 100, edo zergatikan behar dugu gauz batzuk eta ez besteak, eta ulertzea, zu enpresetan asesore ditzen diozu eta ordaintzen duzu arrazoi gabe. Eta telefonian, nola, denera juten zera eta segituan saltzen dizuten ez dutu ulertzen. Baina zailtasun horiek gutxina aurreraz goaz, eta bezeroak gurekin azkenean konfiatza hartzen dute, eta hori, agian beraiek 6 eurotan ezin dutena gu ordu erdian egiten dugu. Bai, hori da, azken finean esaten zenuena, ez? Osea, burua oste asko eragiten dituen zerbitzua da, eta zuek burua oste horiei konponbidea ematen diezue. Bai, askotan esatutena, ez da jakin behar. Euki behar dugu jakiten duenaren telefonoa. Azkenean, eta orduan gu gera pixkat telefonia arloan jakitu nauek, azkenean esperientzia handia daukagu, eta guri ez digute toreatzen esaten den moduan. Bai, hori da, azken finean, honelako zerbitzua kontratatzen ditugunean, normalean bakoitza bere kabuz zerbitzuak bilatzera ohiturik gaude, baina zuen laguntza asko eskertuko dute bezeroek, ez? Bai, gehien bat etortzen direnean normalean izaten da edo berandu, edo pixkatxo bat arazoa areagotu denean, ez? Eta ikusten dute gure lanarekin bereie buruazte guztiak entzen ditugula eta gaina tarifan aurrezten dutela, ez dute, horren urtean dentzi zaitut, nola ordainduko zaitugu, nola egiten dugu gestio guztiak, eta azkenean gauza hori da ezagutzea, jendeak ez gaituela ezagutzen, eta behin ezagutzen gaituela, ematen ditugu soluzioak eta aukera ezberdinak, jendeak ez dakinak. Azken finean hori da, zuek bezalako bitartekari bat kontratatuta hala ere, posible da prezio behago bat lortzea edo kondizio behago bat lortzea, ez? Bai, eske justo hori da esaten duguna. Gu badugu gure kostea hori, langile guztiak bezala daukaguna, baina gure kostea urtean zehar segituan amortizatzen da. Bezero batzuk hilabete pare batean amortizatu daukate gure kostea, eta azkenean aurrezpen hori bada bai denboran, bai diruan, eta bai gehien bat lasaitasunean. Eta duela 8 urte hasi zinetan, imaginatzen dut 8 urte hauetan sektorearen bilakaera ikusiko zenutela, ez? Bai teknologiaren aldetik, bai telefoniarekin loturiko enpresekin loturik, ez? Bai, egia esan evoluzioan da sektore bat nahiko lineala, zetik azkenan da 2G, 3G, 4G, pixat ez da gauz berrik, azatik da finkoa, interneta, telebista eta mugikorra. Gero da, baldintzak beraien artean ezberdinak izatea, baina evoluzioa egon da gehien bat marketingean eta teknologia, azkenean lehen genuen segapoto txiki horiek teklatako eta daena, eta bain baitu kriston smartphoneak. Hor bai ikusten da, generazio batzuk ez dutela adaptazio hau egin, ez? Eta horren egin dugu kurtsoak jubilatoen asoziazioetan eta hori dena, jendeak ikasteko erabiltzea bere mobila, porque azkenean baitu kriston mobilak, Facebooka eta WhatsApp erabiltzeko besteik ez, eta azkenean baitu uste erabilpen dire nabaja multiusus bat bezala, azkenean. Bai, hori da, azken finean, adibidez orain pandemiarekin argi eta garbi ikusi dugu, ez? Honelako gailuak izatea edo zerbitzu bat izatea garrantzitsua dela, adibidez etxean itxita egon garen hilabete horietan zehar, ez?
Bai, entretenimentuaz aparte, lan egiteko eta azkenean jende asko diseinuak eta irudiak, azken memeak, esaten den bezala mugikorren egiten dira. Komunikazioa mugikorretik egiten da, orain teledeiak egiten dira, telelana ere egiten da. Bai, aldire zentralitak sartu mugikorrean, egia esan da, ez da mundua da unibertso bat, azkenean aukera pila ematen dituela. Eta gero hortaz gainera, komentatu duzu, ikastaroak eskaintzen dituztutela ere, ez? Zer irakasten duzute ikastaro horietan? Nibelaren arabera. Claro, horre egiten dugu pixat nivel ezberdinak, nivel basikoa, azkenean da agian gure gurasoen adina edo pixat zaharragoak segurazki, ez dakit kalendario erabiltzen, egutegia erabiltzen, eta azkenean egutegia oso ondo dago medikoa entzita hiltzeko urtebetetzeak porzetik, orain ez gera gogoratzen den bezain beste, alarmak, zeroi basikoa dena, baina jendeak ez ditu erabiltzen. Eta gero dago beste nivela ja da, usuarioa pixat gehiago nahi duela, notifikazioa restringitzea, pantalla emergenteako agertzen dira anuntzioak entzea, aplikazio berezi batzuk erabiltzea eta nivel desberdina badire. Eta gero jago nivel super friki, esaten den bezala, eta hori gutxi ematen dugu, zeti hori YouTubeen eta hori kriston bidea badire, eta hori ez da gure ardatza, baina jendeak ez dakin erabiltzen bat ere, hor bai laguntza asko ematen dugu. Azken finean, bai, jarraitu. Zen txorrada bat, jendeak ez zekila agendan izenak sartzen. Eta nola jartzen da, nire hilo bat sartu agendan? Erraixa da, eta komentatu dugun aleno pixat ere, eta telebista arloan ikusteko hain dela 3 eguneko programak, adibidez hori ikusten ere. Ez da mugikorrea, baina telebista arloan ere lanak eta formakuntza ematen dugu. Azken finean zerbitzua guztiz pertsonalizatua izan beharko da, azken finean ez da berdina enpresa bati zerbitzua eskaintzea edo etxe bateko partikular bati, ez da? Hori da, bai, azkenean etxe baten eskatzen duguna normalean gazteu garena pixkatxo bat, azkenean da aurreztea. Familia daukatena neute egian telebista kanalak umeentzako. Zaharrak dira neute telefono, zaharrak, eradetuak barkatu, neute pixat telefonoa eta internet justua bere hilobak eta bilobak etortzen direnerako. Eta orduan bakoitzak bere beharrak ditu, enpresetan berdina gertatzen da. Ez da berdina enpresa bat, haragitegi bat adibidez, behar duela bere interneta, bere finkoa eta internetagian TPV-a eta lantzeko, edo asesoria txiki bat, edo enpresa bat baditula lanpostu ezberdinak. Hortako behar dire, zentraletea txiki bat, behar dire belerko zuekin, kaixo, hemen Txingudi online aditu duzu, edo Irunero aditu duzu, Joseakin itzein nahi duzu markatu bat, eta holako gauzak azkenean behar ezberdinak dira, eta azkenean bakoitzari akoplatzen zehatzen gara, gaina Irunen eta Hondarribian Txingudiko komarkan gaudelez, Frantziarekin interlokuzio asko daukagu, eta hor ere ez da berdina operadore bat, bestea, zetik tarifa internazionalak dire, eta azkenean bai zerbitzu eta bai dirua da ere. Eta bezero berriak erakartzeko adibidez, nola moldatzen zarete jendearen gana iritsi eta zuek ezagutzeko? Sare sozialetan gaude, baina gu beti esaten duguna. Hemen gu oso zonala gera, Hondarribi, Irun eta Gipuzko alde honetan gaude gehien bat. Eta esaten duguna, gu Puianan gaude, hemen beti esaten duguna eta ondoan gaude, segituan gaude, parkina eta etortzea bisitatzera eta galdetzea dudak. Zeren eta gu lehenengo esplikazioa o lehenengo zerbitzua gutxo garera debalde egiten dugu. Zeren eta ikusteko nola lan egiten dugun, ikusteko ez gerela saltzaileak, egiten duguna da bezeroarengan borroka eta gonbitatzen dugu bezero guztioi etortzea ofizinara, ikustea, gure aurpegiak jartzea, gu bai berari eta berak guri, bai niri eta nire lankidei, eta gu nola egiten dugun lana ikustea. Behin ikusten dutela, hauek erdiongi lan egiten dute, nahiko majoak dire inkluso eta dena, eta gainera ezer ordaindu gabe aurreztu digute zehozer normalean nola izaten da, edo konpontzen dugu ja daukaten arazoa. Orduan, gonbidatzen dugu bezero guztioi honea etortzea, guri ofizina ikusi, guri ezagutu, eta duda galdetzea. Behin duda galdetuta ikusten dute badakegula sektoreaz, telefoniaz, eta lagundu dezakegula azkenean. Eta azken 8 hauetako eboluzioa ikusi ostean, ez dakit etorkizunera begira nolako aurreikuspena egiten duzuen, hau da sektorea asko zabalduko den, edo azken finean esaten da, teknologia etorkizuna dela. Eta ikusten dugu, hain pandemian gaude eta jende asko gehiena etxe galen egiten du. Orain gehien bat, eta evoluzioa nire ustez hortikan joango da, bai telelana, bai telematikoki egitea,
Eta azkenean hortarako konexio ona behar dugu, aplikazio edo programa berezia beharko ditugu, eta hortikan joango da. 5G, 6G, agian 8G iritsiko gara, baina bakoitzak bere onurak eta bere galerak ekarriko ditu ere baita ere. Primeran, Jon Imanol, mila esker sektore berri hau gurera hurbiltzagatik. Zuei.